Suerte handiz eranitzako Karmele Urresti eta Txomile Otamendin iztoixi konta lixati, ezta? Iztoixi inkreiblire, gauza asko kontaten dau, eta txan inde Euskaldunon iztoixi kontaten dau, ez? Hogei garren mendin Euskaldunok bisixan dauen dana. Famili baten iztoixire, bai, baina herri baten abe bara, ez? Protagonistatiz, Karmele Urresti, erizaine, emakume independienti, umi euki bana solteratan, gero umik la eta erbestiratu birrisa zana, Venezuela, Indiarrandiko emakume, eta beste alde batetik Txomile Otamendi, musikarixe Bilboko Orkesta Sinfonikoko trompetisti, jote bana bebai, jaztalditan hor Bilboko gerra aurreko giro bohemixun, gero gudariz hartzen da, gero erberazteratu itxen da berabe, Parisen alkar zautzen dabe, Venezuela juten diz, eta antxe, Agirrek, Txominei eskatzetza zerbitzu sekretutan sartzeko. Bueno, dana ez itzuek onta, baina irakurri, nik neu bentzat, asko ikasi dut honeaz nobeliaz. Geure erresiatxik asko ikasi dut, euskal erresiatxik. Bentzaren dut, zeu epe, zeu ze ikasiko zuela.